Kaixo guraso, Nuria naiz, Ermuan bizi naiz, eta bi umen ama naiz, 2 eta 4 urtekoak, eta betidanik eduki dugu argi euskaraz bizitzia nahi genduala, euskara erabiltzia, eta hortan eginkizun haundi eta garrantzitsua daukagula gu gurasok, ez? Beraz, argi izan dugu betidanik euskararen transmisioan oinarri bat garela eta euskararen giltza guk eman behar diegula gure semei. Beraz, nahiz eta bide zaila, oztopoz betetakoa izan, ahalegin hori egiten animatzen zaitsuet. Eman giltza webgunean aurkitu ahal izango dozuez, aholkuak, tresnak, baliabideak, eguneroko oztopo guztie horiei aurre egiteko, eta eman giltza webgunea arakatzera, miatzera, saltzeatzera animatzen zaitsuet, eta esatia webgunean bertan ataltxo bat dagoela nun inkesta bat aurkituko dozuen, eta animatzen zaitsuet inkesta hori betetzera familia guztiandako sariak eskuragarri bai daude.